Bat. Europako Erromako klubaren inguruan edo Ameriketako Estatu Batuetako Rockefeller eta Kissinger txostenen inguruan bildutako sektore korporatiboetatik abiatuta, progresiboki edatuz joan da neomaltusianismoa neoliberalismoaren hamarkadetan zehar. Ideologiak, komunikabideak, unibertsitateak edo herri kultura progresiboki bustiz joan da jaiotza tasaren eta garapenaren aurkako kanpaina postmodernoen bidez. 2. Ekonomiaren arloan, interpretazio korporatiboak jasangarritasunaren kontzeptua gero eta gehiago erabili du garapenaren bilakaera desitxuratzeko, beti ere interes korporatiboen alde. 3. Garapen jasangarria kontzeptuaren inguruko gero eta demagogia handiagoa benetako aukera bihurtu da korporazio handientzat. Eta etengabeko galga Europaren eta Estatu Batuen garapen ahalmenarentzat. 4. Kontuan hartuta Europako jasangarritasunarekiko itxurazko obsesio horren ondorio praktikoa, badirudi Rockefeller, Kissinger eta Erromako klubaren 70ko hamarkadatik aurrerako proposamen neomaltusianoen aplikazio arindu eta progresiboa baizik ez dela. 5. Interpretazio hori argi eta garbi indartuta geratu da orain. Elite korporatiboak, 2020 urte honetan bertan, garapen eredu berri batera begira azaldu da modu nabarmenean, iraunkortasunaren interpretazio oldarkorragoan oinarrituta. Eta, orain bai, suntsipen sortzailea eredu gisa modu irmoan hartuta. 6. Kapitalismoaren historiaren une erabakigarri batean gaude. Orain arte gutxitan bezala, argi eta garbi iragartzen ari baitzaizkigu berrabiatze handiaren bidez ezarri nahi den eredu berriaren oinarri kontzeptualak. Garapen jasangarria euro. Garapen inklusiboa. Suntsiketa sortzailea 7. Aria argi eta garbi ageri da orain. Postmodernismoaren filosofia nihilista eta erredukzionistak eta garapen iraunkorraren teoriek suntsipen sistematikorako bidea prestatu dute. Suntsiketa hori modu egokian antolatuta, merkatu gune zabalak askatzen hasi dira. Horrela, korporazio oligarkiko handiek beren emaitzak handitzeko, botere ekonomikoa handitzeko eta mendebaldearen gaineko duten kontrol politikoa indartzeko helburu hirukoitza lor dezaten. 8. Horren guztiaren jatorria, ikusi dugunez, neoliberalismoaren jatorriaren ia paraleloa da. 1970ko hamarkadaz geroztik elite korporatiboak bultzatutako jaiotza tasaren eta populazioaren aurkako doktrinak dira. Horren ondoren, elkarren ondoko kanpaina postmodernoak erabili zituzten Europako gizarte eta ekonomia egitura pixkanaka suntsitzeko. Hurrengo faseari egin behar diogu aurre orain.